Eneriz badio, zorionak, lasterketak horrela irabazten dira, gaur horrela ez den arren, baina benetan zoriontzeko eguna egin duzu, taldeak bikainan egin du, eta zure momentu hartu duzu, gero diferentzia handia zegoen berreskuratzeko, baina argi erakutsi diguzu, emaitza zaratago txerrendulari indartzuena zu izan zarela Legardi bai challenge honetan, nola jundaguna? Eskerrik asko, azkenean taldea oso ondo lan egin du, eta bigarren biran azkenean saiatu gara Lekeitxutik pasatzean, eta joan naiz beste bi txirrindularirekin, Ebangela eta Sopelako neska batekin, eta azkenean ailegatu gara metara, eta esprina, hirugarren sartu naz, baina uste oso ondo egin dugula, oso ondo lan egin dugula, eta saiatu gara. Mugimendua aurreikusita zegoen? Pizkat joan gara ikusten, beste gauza batzuk pentsatuta geneukan, baina azkenean horrela izan da. Egia da lasterketa zaila izan dela, indartsuena adierazizea, egia da Uzi mailako laboratorikutxan zaudela beste puntu batean, eta aurten horrela ibilko zara, ez? Uzi mailakoen artean eta afizionatu mailakoen artean lehiatzen eta esperientzia hartzen. Bai, hori da. Zorionak. Eskerrik asko.